Kerman Urduri. Tira, Kerman, ezin gaunaino etorri eta Bergaratik jun Bergarako relleno batzuk erosteke. Ai, geldi! Nik joan egin behar dut, presaka nabileta. Zelako sustu emondoztasun. Lasai, 10 minutu izango dieta, gainera zuri garagarri gustatzen zaizkizu gozoak. Lasai, ez kezkatu nigatik, gaur gozo jandut. Beka, ospa egin behar dugu hemendik. Zu zeo zer arabiltzu buruan, konta idazu, Kerman. Ez errez. Esan, Kerman, esan. Ai, neska batekin geratu naiz, eta urduri nago, eta presaka nabil, eta opari bat erosi behar diot. Neska batekin, ezinen bageratuko amago... Isilik, bestela herri guztiak jakingo du. Tira, Kerman, zeinekin maite dimendu zara oraingoan. Utikan, ez dizut ezer kontatu. Aginduak emateko garaian, hainbat esapide erabiltzen ditugu. Esate baterako, isilik, ospa, utikan edota geldi. Ospa hemendik. Utikan, ez dizut ezer kontatuko. Tira, Kerman, egon lasai, ez dizu galdera gehiago egingota. Bai, hobe duzu isilik egon zaitezela. Lase, gero eta urduriago nago. Bueno, ez haitxe zazarretu. Neskarentzako opari bat erosten lagunduko dizut. Baina begira, gainera oso berandu da. Joan gaitezen, ordua da. Etxoin, Juan baino lehen, Bergarako gozo batzuk erosiko ditugu. Bergarako pastelerizarik horren eragongo zaitu. Bale. Zeiak eta laurden. Oso berandu da, Hobe dugu lehenbailen joan gaitezela. Lasai, segitxuan ingota. Bai. Arratzalde hon. Arratzalde hon. Dozena erdi errelleno kaxa bat jarriko dira mesedez. Bai, nosi. Kaja honetan ondo iruditzen? Agian igual opari itxura hobiagoa daukanek beste kaxa bat izan. Mikel, utzi jozu nahi duen kaja bete dezala. Berdin dio. Kerman, neska poli baten dako, opari poli bat beharko duzu. Gainera rellenoak oso onak daude. Ez, hobe dut probatu ez desadala. Kontrako estarretik joango zait bestela. Hobe duzu isilik egon zaitezela, edota joan gaitezen ordua da, esaldiak ez dira zuzenak. Kasu horietan, ez dago subjuntiboaren beharrik. Horien ordez, hobe duzu isilik egon, edota joateko ordua da, esango dugu. Errellenoak hemen egiten dituzu, ez da? Bai, hementxe bertan dauko obradoria. Zegitxuan prestatzen ditugu azukarra irina eta arrautzekin. Oso gozua die. Zeiterriak dira. Mikel, utzi dazu joaten. Baina, Kerman, zertan geritu zara? 10etan, hobe dugu orantxe bertan abiatu. Esan zenbadak ez. Kerman, oraindik hemen zaude, esaki zertan zabitzak gaur. Ixo, zure kotxean etorri gara, nora joango nintzen kotxeri gabe, Bai, guazen, berandu data. Kerman, ekarri katxa, nervizua jota zaudeta. Ez, baina, geldi, utzi niri eramaten. Ekarri honek, Kerman. Lasai, nik eramango dut. Ekarri honek. Baina, Kerman... Bergaran aginduak emateko erabiltzen ditugun esapideak ikusi ditugu. Adibidez, isilik, ospa, utikan edo geldi. Horrelakoak erabili ditu Kermanek. Horrez gain, subjuntiboko adizkiak beharrez bezala erabili ditu. Adibidez, hobe duzu isilik egon zaitezela. Ez, horren ordez, hobe duzu isilik egon, esango dugu. Edo, joan gaitezen ordua da hori esan beharrean, joateko ordua da. Esango dugu. Ados? Bueno, beti bezala, zuek badakizue, honekin edo arekin, baina egin.